Eta dantzarik lekuko aldaketa. Bera bai herri eskua gora. Bidea mago azonea galtzen da jende berria gaitzen. Zaderra Iulia! Apa zuen! Eskara bortzatu! Tipitapa, tipitapa! Aldapa hor, noiz bukatzen da? Zerai, nere! Euskara! Tipitapa! Gorrika! Apa zuen! Hemen da, gorrika! Zeraine, nere! Arai! Tazu? Nora! Tobera musika eskolati Goierri nere Euskara Opa, opa Tipi tapa, tipi tapa Goierri telebizak entzatuzte Bera besa llegora, gazta pixkat Tipi tapa, tipi tapa Eta tipi tapa, tipi tapa. Iri! Ia zen eta bai, batu gatu dira. Zoko gurekin ez da beldurri. Teotxo ondo, altza altza lekukoa. Korrika! Garestik Gasteizera. Eta ere zuentzat! Zorro hundia bazteko Zuei ezker egiten dugu korrika Zurretxu nere Euskara Elegitu gaizurik altetxekoak Eta urretxuko alkatea daukago hemen, eh? Gora urretxu zumarra bat Alpa txara partariak ere bat Eta hor txat agertuko zarete, eh? Alda pangora ere bat Euskara bizi nahi dugu Esa idazo nola Gantxa eskua, gantxa Hori, hori, gora da gillo eskalduna Tipi tapa, tipi tapa Tipi tapa Tapa, tipi tapa Tapa, tipi tapa Eguna legazpi, eguna Eskola kartu lekuko Eta zondo Bieta marantera Apa, eta bera matxurekin. Tipitapa, tipitapa! Ederra, benetan ederra! Toan diaz, enten lekukoti. Zega urkoan euskara iten diogunki. Zega urkoan euskara iten diogunki. Aupa zuek, aupa zuek! Ente pillo batu gale gazpin egia zan, eh? Tipitapa, tipitapa! A ver Ilitza Apa, Ilitza taldea Ilitza Eta aioa, aioa, aioa Narte lagundu gaitu zeluztiak Eskerrik asko Klika, korrika Klika, korrika